irailean ikusiko dugu elkar. Agur. Iepa! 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 Bualotz, hau sorpresa puzka, eskerrik asko. Tira, goazen aldatzera eta eman diezaioguna ziera lehen bailen planari. Ikasturte osoan zehar lan pila bat egin duguta. Hori da, goazen aldatzera. Pots, hemen jarriko gara, eguzkitan. Ederki. Kaixo, aizue, ez bazaizue axola, gu ere hemen jarriko gara, bai eguzkia aprobetxatzeko. Ze jatorra gure lagunak, Pots. Bai ez da. Por cierto, jateko zerbaiten bila noa txosnara. Nahi duzu zerbait? Bai, sandwich bat mesedez. Osondo, banator! Igerilekuak jende guztiarentzat irekita dauden urguneak dira. Eta denetarik egin daiteke bertan baino bat hartzeaz gain. Jolastu, irakurri, eguzki hartu. Hori bai, krema oso garrantzitsua izaten da. Lotz! Begira, maonesa ekarri dizut. Ai, zeitxura ona eskerrik asko. Merkea zen gainera. Hori bai, jende mordoska bat zegoen txosnan, zer nolako hilara. Bai, udararen albokalteak badakizu. Nahi duzu zatitxo bat? Leku divertigarriak dira igerilekuak. Eta zer esanik ez flotagailu erraldoiak baldin badituzu. Ustekabeko momentuz eta barre algaraz beteriko tokiak dira. Baina beti ere, ingurukoak errespetatuz, gainontzeko pertsonen espazioa zaindu, lasaitasuna mantendu, eta horrelako kontuak. Baina kontuz, uretara sartuz gero, garrantzitsua da ondo igeri egiten jakitea. Eta bestela, komeni da sorosleren baten alboan jartzea. Ene, haze meritua igerilekutako sorosleek, bai horixe! Lehortu dira dagoeneko arropak. Zer modu zaudezu, hobeto? Hobeto, susto txiki bat besterik ez da izan. Ara, begira, gure lagunak. Basoazte, aitze pena. Seguru norbaitekin azerretu direla urarekin txipriztintzeagatik. Oso ohikoa izaten da igerilekutan. Jendeak ez dauka lotxarik. Normala zerretzea. Agur, bikote, ea elkar ikusten dugun berriro hemendik. Agur, ze jatorrak, Pena jendearekin azerretzeagatik joan behar izatea. Maite dutu da, eguzkiaren bero azalean, arratsaldean maigabeak, kresalaren urzaina. Kloroarena. Pots, aurtengo uda ere izugarria izango da.